orain Dark Soulsekin berriz ere. Deberaz ikusten duzun espizka bat atopatu eta bizkata astuta ditu jolak gonaretzen. Bueno, ea dupo. Ea gorko Taurus baitzen eta garbi bestela puntatie gainera zonpatu berdingo gure animak eta gure humanitatea. Ea lortzen dudan After Effects programa erabiltzen ikasten oso itxura gainera dira nolabaiteko efektu inicial erabiltzen dituzu. Ea lortzen dudan aplikatuko dut ere ea lortzen dudan efekturen bat eta dena vaya. Au. Proiektas pasatuko dugu eskabat. Listo. Orain errekuperatu behar ditu gure harimak alde batetik eta saiatu Taurus datu hailtzen da ea lortzen dugun orain gokoan sakatuko dugu aldean eta hor daude gure harimak iketaren nago arkeroak ikutu betiko lez hor daude gure 4.000 edo horrelako zer ziren. Ai! Izateko, bestela ea lortzen
ole, ben jarriko dugu. Saiatuko gara hemen objekturen bat erabiltzen, porque vamos, osea, efekturen bat jartzen, porque izan da, egingo dugu hor jarriko diot beko, kenduko diot nire 8 zatitxat, eta jarriko digu bepik. Ez dakit, talibidez, ¡porra vulcán! ¡Tuba! Eta lo Digimon, ¿vale? O sea, otra cosa se encargo digo. Tengo que tratar, o sea, segundo, sortxigilla harima. Ostra, ozen. Ez, nola zen menua irikitzeko. Ez dut garatzen da denbora irikitzen zen menua. Ez. Fin. Txitxekipanen zen eman digu. Etxaren txuktxeko humanitatea, Cooper Coin. Esteko eman ezer holan kiltxak, mapak, armak eta lakoak. Eskorak. Baina gure gehiago egiten dago. Ostia, dago. Ostia. Ezin dugu erabili. Kauen. Zer behar dugu. Zergatik ez eguzten erabiltzen. Zergatik ez eguzten erabiltzen, baina oso zuna da, Igual zego da hori zeiun jartzen duen hori zurazki. Oso zer izango da, ezakit nu Physical Defense, tapapam. Eile weapon 1, da sortzuk da egiten duen mina. Konprobatuko dut eta nahi nator, Orain bueno, lortu dut jartzen, baina uste dut ez dela izango efektiboena. Baina, bueno, segurazki izango da indarra edo betu beharko duguna. Gero eta hobeto erban ari izateko. Bueno, zego krasto polita ematen dau. Derek izango bidea. Ze ondo. Zortzimila bostun harima, kontuz. Garria da. Ser. Hau esan nahi, zetor dago. Behartu tatatzen dira gero dragoia. Zeratik ez zago nahi da zetea antantxoa. Baita puzia duan, no? Pizko bat ez, batza. Hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time.
Este es Adela será Euskaren lortzaren osa soldo bat edo dago graundetan dela eta bat. Oh, aha. So I didn't scare you. I have a proposition, if you have a moment. Noski. The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land brimming with hollows, could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey? This pleases me greatly. Well then, take this. We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time itself is convoluted, with heroes centuries old phasing in and out. The very fabric wavers, and relations shift and obscure. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds, and engage in jolly cooperation. Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun. Spot my summon signature easily by its brilliant aura. If you miss it, you must be blind. Osea, hori eman didana balio duela beste batek edo etortzeko edo laguntzera. Ondo, ez dago sartu. Eta gara esan duzu zer eguzkiari buruz. Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun. The sun is a wondrous body, like a magnificent father. If only I could be so grossly incandescent. Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun. The sun is a wondrous body, like a magnificent father. If only I could be so grossly incandescent. Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun. Laguntza? Zer egin jarriko dut berriz bestea, erosogo joko naizelako. Vale? Besterik ez.
eran, ez ditut geziriak. Ze ondo. Geziak ez ditut. Hortik jondatu nahi zego, Eskiba horrela konstrukzioa ez dakit. Ez dagoela... Ez dago beste bide bat. Lortuko duzuenez. Raise the sun. Happiness. Estás ere ikusten. Oh, ze ondo. Ze tiratu. Hau da... behitu. Vale. Hau da zigarretu. A ver. Oso ondo, serioa. Resistance, zientza eta bar egotzen diogu. Straight. Código endurance. Eta vitality igual. Estic ematen. Vale, primero. Listo, torrein. Biakatuko gara gizakiak. Listo. Eta bueno, diz. Ondo ditu nivel. Biakatu izan behar compratu ditu paradigma. Usar. Hori beran. Gauza da, nola demontizikatu dut erreko hori. Astutan neuka. Pretty cute. Hori da trukoa, Sartzen bagara, dragoiak ez gaitu ikusiko. Hori da. Hostia! Compratuko gara.
pozoiarekin. Zegu kabroiak, Zegu kabroiak. Aguantatuko pizka bat zelatu arte pozoia. Orain arte, bueno, a ver, pizka eta horrela ingo dugu, porque... Pozoi kabroia... Hostia! Osa, asko gustatzen zela kentzean eta pilo bat kentzen du. Flyer? What? Gertu gara, pila, kistu putada da. Eta ustut hemen hilko garela gainera. Osea, barregarra izango litzateke pozoia jatik hiltzea. Venga ya, tío. Venga ya. Pensabil serio. Toque batera. Vale. Sutxo bat, mesedez. Hostia puta, zer da hori, ¡Hostia! Espera, espera. ¡Oh! ¡Oh! Yes. Agur. Bazter guztietako zikorik eierrena. A ver, erabliko dugu zertarako ezin dugu zer egin. Amargara eraino berriz, amargatonean edera joan. Mika, leitxez nire, pero es que zauen pozoi hori, hostia, tela, Ez da broma.
Lisboa soituta. Ostra. Saiatuko gara sendatzen, emango diogu denboratxo bat. Ematen dagoenez berriziko gara saiatuko gara rekuperatzen den bailen. Vale. Zer eta gau ja, bizitza, bizkat, azkata. Zizki geratzen etuzik. Vale. Batu gara. Uix. Ahí va, Dios. La órdiga. Ay, Dios mío. Macho, tía, venga, este veinita. Se va a pasar mal lado. Macho, bueno, a ver, amala, vamos. Te está que ya. Cuando te. Contúa. Cuchiago. Ole. Este va Cuchiago. Hostia, Benetan. Ostra. Saiatuko gara eta saiatuko gara iketa iketaren entzen Fire. Hostia, no me maten dado. Ajá. Ah. Venga, me cago en la ostra. Orain bai. Me cago en tal. Orain falta seguir jaballa un tío, me cago en la ostra. Era no dicho como un bicho Hernando Llori. Esta aquí no la encontré. Kaixo. Zelan. Hasta aquí todo sonando no la vi. Ojo. Usa eta aurrera, kontra. Sale beltza. Hostia, gogoa. Kaixo. Ja, zuk denbora gartu zuen erasotzeko. Badaki. Kabroi hori, vale? ¡Venga ya!
Bueno, nik uste dut gorko saioa mendik utxiko dugula, nahiko egin dugula, ja, lortu dugu debiltzea deabruari. Urrengokoan saiatuko gara horrela egiten, baina ea zelan. Espero dut zuen guztuko izatea Dark Souls, bai jokoa, bai saioak. Eta, bueno, guztuko badukazu jokoa eta nola egiten nahi naizen. Bai, zuzien eta esterik gabe, urrengo arte lagunok, agur! Ole, eta ole, ben jarriko dugu